Takek maila galdu du. Larun batean jokatu zen ligako azken jardunaldian, Universidade Valladolid taldeari 76-52 irabaziarren, Mondragon Unibertsitateak Paspielagos taldearen aurka galtze ere behar zuten Tolosarrek mailari usteko. Azken baldintza hau etzen bete. Arrasateko taldeak 81 eta 104 irabazi zuen bere partidua. Redline Mekanika Takek azken jardunaldietan maila bikaina erakutsi du. Azken 6 partiduetatik 5 irabazi ditu. Hala ere, lehen itzulian lortutako emaitzak kaskarrek baldintzatu dute denboraldia. Triste zeuden Takeko kideak larun batean, baina berriz ere EVA ligara itzultzeko ilusioa erakutsi zuten. Inoiz izan duen garaipenik mingarrena izan da. Guk gaur denbora oso ninduen bezala burrukatu dugu. Gure esfortzu guztia jarri dugu, Usabal betetzuten jende horrengatik. Eta garbi hona da, kirolen karta guztik ez dauzkazunen zure esku, beste aurkarik jokatigula eta kasu honetan zortez da gure alde hon. Baina hemendik zoriondu Arrasateko taldea, gure horretik gelitu jalako merezitasun osoz. Eta guk imarreuna da, lanen jarraitu, hurrengo denboraldin, honea bueltatzeko. Kategoria hau oso polita da, momentu hau oso gogorra da, baina nik uste esperientzionek balio barri izan digula ikasteko eta aldanen behintzat klub bezala azten jarraitzeko. Normala da, normalan bezala taldea lur jota dago. Gaur kriston lan hain dute, kriston burruka hain dute, eta azkenen ez dugu helburua lortu. Nik garbi izan diet oso arro nagoela beraietaz, kriston lan egin dutela, temporadan zehar gauzak gaizki jundianen famili bat izan gehala inoiz baino gehiago, eta aurrera pauso bat eman dugu harreman hortan. Garbi gelitua, gauza gaizki zijoaztenen lanen jarraitu dula eta amaieran emaitzak iritsi dira. Garbi dago, berandu iritsi diala eta ez gala gai izan baina mantentzeko. Baina, nik mendik sanet jokalari guztiri, arro nahola induten lanataz, eta bidea ez dela hemen bukatzen. Goendik ibilbide asko daukala talde honek. Gure eskuen una indeu gaurkon, partido polita, 6. sailkatuan kontra irabazi deu, oso ekipo majoa da, baina guk irabazi deu, baina gure esku ez zeuden faktoreke baita bat zeuden, maila mantentzeko edo galtzeko garaian, eta Arrasatek Santanderen irabazi du, baita ekipo indartsu baten kontra, azkenengo jaurdetan izateak baita nik uste zer ikusia izan dezakela, beste ekipoa mantenduta zegon, maila erabat ez zuen zer jokatzen, da nik uste horrek ere zer ikusia izan dezakela. Markagailoa nahiko abultatu izan da, han. Moraldia ondo bukatu dugu, argi dago taldeak garapen polita izan dula urten zehar. Gezurra ematen duen arren, maila galdu duen arren nik uste asko disfrutatu dugula, talde bezala. Gezurra emate dugu, baina ondo asko azigea, nik uste oso ondo pasatu dugu, entrenamenduta, gogorra entrenatu dugu. Eta, datorren urten, liga politia dauko aurretik, eta, pena pixka pasako dugu 2-3 astetan, ze asko gozatu dugu liga hontan, baina, datorren urten, urte asko jokatu dugu liga berdina bultatuko gara, eta,